Kaixo guztioi, lehen tutorialean zuen bideoa grabatzen hasterakoan kontuan hartu beharrekoa aipatu genuen, eta bigarrenean grabatzeko trikimailuak erakutsi nizkizuen. Dagoeneko bideoko estena ezberdinak grabatuta dauzkazue, eta materiala berrikusteko ordua da. Begiratu dena daukazuen, eta grabatutakoaren kalitatean nahikoa ote den. Bestela, oraindik garaiz abiltzate estenaren bat berriro grabatzeko. 11 lehiaketan ez dizuegu muntaketa profesionalik eskatuko inolaz ere. Minutu bat baino gutxiagoko bideoa prest baduzue, emaiozue zuen irakasleari berrikusi eta guri helarazteko. Ez, oraindik ez. Grabatuta daukazuena berrikustean, agian zenbait detaile hobetu nahi dituzuela konturatuko zarete. Eszena ezberdinak ongilotu edo luzeegiak diren zenbait zati moztea. Gainera, baliteke epaimahaiaren arreta erakarri nahi izatea hasierako titulu bat sartuz edo pertsona gorrentzako azpitituluak. Horri, postprodukzioa esaten diote profesionalek, eta grabatzerakoan egindako ahalegina bezalaxe epaimahaiak kontuan hartuko du ere. Zuen bideoa bikain utzi nahi? Bai? Uste duzuena baino errazagoa da. Ia ordenagailu guztiek dakarte horretarako programen bat. Windows Movie Maker PC-etan edo iMovie Maketan adibidez. Gainera, erabiltzen ikasteko azalpenak ere ekartzen dituzte. Informazio gehiagorako lehiaketako materialetako zuen bideoa nola egin gida kontsulta dezakezue. Galdetu irakasleari. Beste alternatiba bat ere proposatu nahi dizuet internet duen edozein ordenagailutik erabili ahal izango duzuena, YouTube. Googleen bideo zerbitzu hau ezagutzen duzue, ezta? Bertan ez dago bideoak ikusi eta igotzeko aukera soilik, editatu ere egin daitezke. Bideo zatiak ordenatu ditzakezue. Moztu. Batu. Zuen pelikulari izenburua jarri. Audio fitxategiak gehitu. Estenen arteko transizioak sortu. Testuak sartu eta askoz gauza gehiago, oso erraz gainera. Adostu ezazue irakaslearekin zein edizio programa erabili nahi duzuen, eta gogoratu horri buruz eta onartzen diren formatuei buruzko informazio gehiago lehiaketako materialetako zuen bideoa nola egin gidan aurkituko duzuela. Zuen bideoa prest duzuenean, zuen irakasleak berrikusi egingo du eta guri helaraziko digu denboraren kapsulan sartzeko. Mila esker, orain bai. Zera besterik ez dizuet esango, zorte on, hasi da etorkizuna eraikitzeko abentura.